azpitiren grua asko ikustea martxan, eta gruak daude, eta etxiek ere egiten egia, abez, ofizialekuek, tasauek, VPV-ek eta tasauek. Hain zuzen ere, dazkeu etxebetizara bertan berronda sortzi, geho kuartelin 18, enparani, zazpi, noartean bederatzi, martxan daudenak eta zinaztu agirreko 18. Eta, horiek ja martxan daudenak. Eta, aurten azteko modu izin zitezkenak eta bintzet, proiektu eta horratu daudenak, zintu egiten, eta eroskuek ere hor dabiltze, lizentziatia emana daude. Orduan, guztira, etxeko puru onbiledo, etxeko onbiledo martxan. Arazo importanti daukegu, eta da etxe beltzeko aterabidea juridiko tekniko politikoen aterabidea ea adostean, ea gaigean aurra egiteko. Porque lotute daude, bai sorteotan, aurrenak etxe beltzeko die, beste sorteu zaiz daude, karteien daude danak, zei daude, eta beharrezko den, danak aurrakuteko beharrezko den seguridadeako. Desblokeatzi da, azpitik dauken nire iritziz problema nagusiak, tematika desblokeatzi. 5 hilabete hauetan, bilera asko dugu ditugu, eta posturek mai gainen ipintzen, eta guen zuzen ere, posture A, guk dependu izin deuna, epen guztien aterabide mateko, eta postura B, uri testo refundiuna eta rebiziruena, bi posturak guk azkeneko hanpekin planteatu ia posibileten bidek baterauten matik. Eta esan bezala, hori da gure asmoa, ea gai gehan, epen motzin, porque hola ez dakeu luza zeitzek, erabakile hartu erra dago, eta guk planteatu bai bidie, geuk hasieran proposatukoen bai rebizien bidek bat eitie, eta bidek paraleluen ateratzia, konsenso horrekin ateratzia, eta hori da gure aterabidea. Egine da, arazo botu du gertu dela etxebizitzarako asunto horrekin, eta egine da baita ere, igual hasiera hori nukela, eta hasieratekin ja, igual hankasartu bat ezen tala, holako jakinte, hemen goeta zauden zabar, holako proiektu bat egin gazti. Garbi daukeu danok, ezinbesteko dela, VPO-ko etxiek eitie, ezinbesteko dela, hemen nolabiteko jarrera saldatzi eta bar, eta hor bai zentela, nire baten, nolako etxe batzuk sortu edo eraikitzie, beste ingurue nolabait justifikatzeko, ez? Baina, hori alde bat utzita, nik esan nuke, ja udaletxin gaudela, ja bi postura, zona barmen daudela, esan duen zela A eta B, berak markatzen duen bezala, eta azken irtenbide zela, planteatzen zaigula alkatzetatik nolabaiteko A eta B paralelo juti, bi nolabaiteko irtenbide horiek. Eta ez dakit, igual egunarketa bat egin beharko litzateke, A eta B posible izatik, posible izan nahizke, segurenek, eta A bakarkere bai, eta B bakarkere bai, baina igual C edo beste irtenbide bat hazi bat edo. Eta ni hor, ez dakit, igual beti gabiltze irtera juridiko egire eta loko osatzen duten, eta ez dakit, irtera juridiko hori nahi bitzat oso garbi duko dule, nolabait normata bota barko zabartin. Eta igual beste irtenbide C bat plantearko litzekena, justu gure, ez dakit, kalteitu ez zuzenen. Irtenbide bat emateko, edo beste gara, beste neurri bat, nun hor, nolabaiteko txoki hori ez da izan.
Azken bi gauza paralelo guztiek bere kontraesan batzuk ditu eta horren arabera nahiko zela. Egia da, bide bat jarraitu ezkio, eta da, norma planteatzea horrek soluzio juridiko totala ematen dira. Bere gara bere guzti dauzke, bere alde eta kontrako gauza dauzke, baina soluzio bakarra hori da, juridiko. Bueno, etxebetzeko gaiekin importantia etxebetzeko gaiek sartu baldin mago edertu edo kanporatu baldin mago konturrekin azkenien arazoei dagokionez herri guztieko arauen inguruko arazo baten horren aurkitzen dira. Orduan, bai modifikazio bere ikuk eta arauen revisio bile daukadolako akats berdin. Eta sententzien garbi esaten duen zela, akats formal horrek nulo deklaratzen duena, eskatzen duena da, berriro egitien. Eta berriz egingo gaen duke, eta ara guzti egingo gaen duke, eritzeke, zinolako horazio egongo, beste, erozeina revisio prozesutan bezala. Adegileak egingo bat dute, norma batzuk onartu dituna. Torri da bile diokitzena, gehiengo hori nola lortzen da. Hemen dakun problema da, bere garaien arauek zagintzen iretzin ondoin, erabatan hartu ziren, orduntzon gehiengo baten arabera, eta gure usaz gaina, legealdi hortan, ezkera gertzaile instituzio formazioatik kanpo zehonien, eta ikusten duguna da, mantendu nahi dela, orduan hartutako gehiengo hori, revisio berri bat egitea ongabe, horrek beste gehiengo bat egitea momentu honetan suposatzen dulako. Eta hor da, blokeo hor dago. Ez da nahi, lehen lortutako privilegio batzuk alde bat eratzen. Eta gu eskatzen duguna da, eta PNV behin da berriro esan diguna, gu ez ditugu eskatzen, guk nahi ditugun arauek boskatzen nahi eta hori hartzen, baizik partidu berriz jogatzen, hasieratik hasi, eta revisio berri bat egitina, eta ondo egitina, balen egindatu gizkera olako eta sententziek argi eta garbi esan digulako. Eta baita arauetan herritar guztiei eta hori involukratu dena nahi, segurantzi juridiko bat emateko. Beraz, hori nola itea adoletxen gehiengo bat lortuta. Eta arauenaren nola ingo du, gehiengo batek. Beraz, komentezen hori egitea gertzen dena da, hori egiteko alkatetza artiken errespeta berdila, rimuek, erabagiek eta hori dena. Eta momentu honetan ikusten duguna ez dela jarrera horrekin, eta ez dela bideo hori hartzen. Beraz, hori da eskatzen duguna, guk ez dizu eskatzen zuei, guk nahi duguna boskatzeko, baina egin ezagun bide berriz, eta hor gehiengo batek onartutako arau izango horiek. Batzu guztuago, bideo gutxillo, baina gehiengo batek onartutako. Gure aldetik, esaten jari etxebizitza politika, etxebizitzarekin etxebizitza sartu ezun da. Momentuko Bai, hori jarrian esan dago, pero yo itako metarían, ostra, banan aztu dut zaite. Beste filosofia sartu ditxegen da, etxebizitzara punte barrio, etxebizitzara hortzeon, guk norman botu kontra gota ginean, guk ez gintzinean aprobau, ez ginean aprobau norma sozialako aldaketak, gure totalmente kontra getxaduna etxebizitzarako soluzio horrekin, eta hemen ordune, trenotan esan ginean, hori juzgauntze hola, orduan parra intzitzikunan, hori aurrera zikula, hori ondozio hola, horrek bentzi guzti zauzkela, horrek dugu akatik etzaukela, eta gero juzgaure juteiz, da juzgaure juezak edo notan urrekaren gaikuna enunbait, eta zantzian etxebizitzar hori txako zabazala, eta atzagotari. Atzagotari, eta horrek dut. Orduan, PNV hori, bere ardurik dizinuik, eta behak indago txako zi, behak. Eta soluzio planteatzea irunez zer da, ezken izatik dugu nahi, testo refundidu bat aproba bat ditu, esan eraku ez, zuen leheno botu kontra mantzen duten, baina oin botu alde mantzen zuen, eta du itxengo hori. Lehenore normalien kontra getxaduna, etxebizitzarako soluzio horren kontra getxaduna, emantzako bezala kontra getxaduna, kontra segitzen eta guk ikustu dugun bide bagara den, berreza hartu, eta patxaran hartu, eta hori egin etxegen, rebizio egin, eta zera-zeratik eta, inagi izan duen bezala, puntu ikusiko inan, ez ziten nintzen beste desadostasunik da hori normal alaberan. Eta hori komisioetan baino gehiotan esan dinau areak eta aztertzeko zazpi sortzialetako desadostasun bat egon lehikila eta hori adostu berko dut eta guk nahi duguna den rebizitu gazi, eta metodologia paktau, eta gu hori dago lotxak.